Askotan itzalean egon bada ere, arraun historia luzea du, Zierbenak. Kontu gatera, 1882 urtekoa da Galipuen lehen garaipenaren albistea. Francisco Markinaren tripulazio hartatik, gaurdaino abantari ugari igaro dira, Bizkaitarren tosartetik. Llanas familiakoak izan dira asko. Zierbenako arraunketari estuki lotutako leinu horren azken katebegia da. Gaurko abantaria Inigo Ibañez Llanasen justu ere, talde marroiaren estropalaria. Kaixo Inigo, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Ezinbestean, derrigor, zure arraunarekiko zaletasuna etxetik ekarritako izango da. Bai, nire familian betidanik arraun, nire amaldetik arraun egin da, nire aitona, gero nire osabak eta gero azkenean nire lengusuak eta ni. Noizkoak dituzu arraunaren inguruko lehendabiziko oroitzapenak? Ume guzti bezalak, hainbat kirolak frogatzen hasi nintzen, eta futbola padela tal pasa ondoren, nire lengusuak arraun egiten zuten, eta ni sartu nintzen frogatzera, eta gaur egun arte. 10 urterekin arraunean hastea, ez da oso ohikoa ere, ez dakit garai hartan zer esaten zizuten? Ez, agian goizegi, baina hemen Zierbenan nire lengusuak ni baino urte bat gazteagoak dira eta zeuden eta ni hasi nintzen. Bistakoa da, Zierbenako arraunean historia luzea duen familia batekoa zarela, horrek ere bultzatu zaituzu? Bai, noski. Nire aitona arraunlari ona izan zen, bere garaian Zierbena duen lehen Espainiako txapelketa irabazi zuen. 59an. Eta berak gero Iberiara joan zen, eta baita ere uste dut 2 kontxa irabazi zituela, eta ez da, hainbeste bandera gehiago. Herrian ere, gainera Zierbena den herri txikia eta izan da, eragina izango zuen, hori ordukoak oraindik ere gogoratuko dira, ez? Kontxa irabaztea da oraindik geratzen zaigun agian tarea edo, baina ez dugu hortaz pentsatzen, gu arraun egiten dugu, eta hortan jarraituko dugu. Urteetako mugimendurik gabe posiblea litzateke aurten edo azken urteetan zuek hemen bizitzen ari zareten hau bizitzea. Esan nahi dut, segida hori gabe, urte hartako lanik gabe, egun Zierbenak hemen duen klub eder hau eta izango luke? Seguruenik ez ez, baina azkenean pertsonen askoen ahaleginak egon dira gaur egun gauden situazioan egoteko. Zuk oso gazterik ekin zenion arraunlari izateari eta baita garaipen eder batzuk lortzeari ere, Galipuen elastikoa soinean, Espainia, Euskal Herriko eta Bizkaiko titulu batzu lortu zenituzten, ezta? Bateletan, trainerietan eta... Bai, infantiletan irabazi genuen Bizkaiko txapelketa, gero kadetetan Bizkaiko eta Euskadiko txapelketa eta Espainia bigarren, eta gero juveniletan irabazi genuen Bizkaiko, Euskadiko eta Espainiako txapelketa, Espainiako txapelketa birritan, eta gero trainerietan ere Espainiako bigarren gelditu ginen. Okerrez banaiz 2020 hartan, Zierrena 5. sailkatu zen ligan. Zuk 14 estropada jokatu zenituen. Aitatik 13 eskola beligan. Zu etorri zinen, eta zeure postu hori irabazi egin zenuen. Bai, noski. Zuntzuk aukera eman zidan, eta ni ahal nuen moduan erantzun nuen, eta badirudi pozik edo zegoela emandako emaitzekin, ze berriz jarri zitzaidan. Zure ustez, entrenatzaile batek gazteenei, batez ere arrobikoei, halako babesa edo segide ematea, garrantzitsua da etorkizunean abantari horiek, arraunlari horiek, arraunean segitu dezaten? Bai, beti behar da, ez arraunean beti, egoera guztietan, normalean norbaitek berri ailegatzen denean, babes hori edo bero hori sentitzea garrantzitsua da. Zunzu joan zen, girora etorri ziren, bezalako prestatzaileak, baina zuk hor segitu duzu, finko zara. Hori ez da jatorriarengatik bakarrik. Ez,
baita ere zaletasun handia daukat, eta alde horretatik Arrauna oso kirol, nola esan, eskuzabal edo da. Ze entrenatzen baduzu eta gogor eta konstante mantentzen bazara, Arraunean behintzat emaitzak nabaritzen dira. Traineruko urte hauetan, traineruaz, soilik ari naiz, egin eta lortu duzunaren inguruan ze balorazio egiten duzu? Oso positiboa uste dut, individualki eta talde mailan ere emaitzak azken urteetan hobeak dira, eta badirudi orain ziklon bat egiten agiri garela. Urte hauetan guztietan ordea, azkarrenak adina azkar zabiltzate, baina garaikurrik nagusienak ez dituzu irabazi, ez Euskola Beliga, ez Kontxako Bandera. Zer falta zaio Zierbenari horiek lortzeko? Agian ligan erregulartasun puntu hori, batzutan galtzen dugula. Ere bai pizka bat burua hotz izatea momentu klabetan, eta gero ere sorte pizka bat beti eskatzen da, baina ez dakit. Eta Donostian esate baterako Kontxako Banderan, Zierbena 5 aldiz izan da bigarren, baina azken hamarkadetan, edo azken hamarkada honetan, inoizko gertuen duzue irabaztea. Alde horretatik, ikuspegi positiboa izateko moduan zarete. Bai, presio puntu ere agian, baina dakigu hor hurbil gaudela, eta gauzak ondo egiten badira eta guk ondo lanean jarraitzen badugu, zergatik ez, urte honetan edo hurrengoan irabazi dezakegu. Historiari erreparatuta, Kontxako Bandera irabaztea da, Zierbenari Arraun mundu honetan falta zaion lorpena? Bai, Euskola Beliga agian ere, baina hori agian zailagoa da, ez dakit. Baina Kontxa gainera 5 aldiz esan duzun moduan bigarren gelditzea, ondo legoke. Jar gaitezen, kasu hipotetiko horretan, alegia, Galipoak, Ciudad de San Sebastián ontzian, bandera astintzen. Zer pentsatzen du, Inigo horretaz? Izugarreko postasuna, eta nik esan duzunean gogora etorri zait gure presidentea. Jose Luis Txito. Berak hainbat urte darama hemen, eta geratzen zaion agian gauza azkena. Zer nolako osasuna du Zierbenako arrobiak? Gazte mailetan eta zer moduz dabiltza? Momentuz epe laburrera esango nuke ona, baina azkenean juveniten eta beste mailetan ez daukagu gazte asko, orduan ez dakit. Orain epe laburrean esango nuke ona, baina 10 urtera edo ez dakit, agian ez daukagu ez da arrobikskoak, ez dakit. Zuk, Inigo, zei bilbide osatu nahiko zenuke, Arraunean, abantari gisa? Ez dakit, nik ez denboraldi noa, momentuz gustora nago hemen. Lehengoa da gustora aurkitzea eta ondo pasatzea. Eta alde horretatik ni ez dakit noiz arte egingo dudan Arraun, baina konpaginatu dudan einean nire ikasketekin eta gero lanarekin jarraituko dut Arraun egiten. Azkenean Arrauna denbora asko kentzen dizu, edo ematen dizu, ez dakit nola esan, baina hori, 6 egunetan entrenatzea 3 ordu inguru, eta gero udan guztian estropadetan, argi dago Arraun egiten duen guztiak da asko gustatzen zaiolako, bestela ez du merezi. Hori da. Inigo Ibañez Llanas, Zierbenako arraunlaria, Gaztako Galipoa, 1000 esker gure txoko honetara etortzeagatik, eta zei arraunaz gozatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.